bimila urtean etorri torri nintzen e, deustuko herriberara edo zorro zaurrera. E, atzerrian bizi izan nintzen urte askoz eta, bueno, bapatean e, Euskal Herriera bueltatu behar nintzen. E, maite emindu nintzalako eta, bueno, hemen atera zitzaidalako lana. Eta, bueno, etxeak e, bilatzen hasi nintzen e, bilboko ingurunean. Eta hainbeste etze hauso e, ezberdinetan ikusiaz, e, azkenian ba, bueno, e, deustuko herri bera soros aurre guztatu zitzaidan, eta, bueno, ni baserri batean jaio nintzen, orduan, mendialdean ba, bueno, e, mendi eta itxaso bizi nintzalez, ba, hemen eneukan, zabaltzen dituenean e, leioak lehioak, etzeko lehioak, hemen eneukan etzerik aurrean. Hau da, e, bilbokorreka, nervioi bai zabal, e, neukan aurrean, eta baita mendiak. Orduan, bueno, e, maite mindu nintzen, e, zorro zaurre deustuko arri beraz, eta, bueno, erabaki nuen zer ez e, emendik zerbait e, erostea. Bueno, hori da, orduan, 2000 garren urtean eltzen naiz, eta mm, batean, bueno, ikusten dut, ba, hau herri baten modukoa dela. E, Bilbordian dagoen herritzo bat, hau da, lauren bat pertsona, e, bizten ginan erritxo bat, E, gaur egun eta orduan be e, denak harremantzen e, ginean, edo harremantzen gara, ezagutzen gara eta polita daukana deusteko herriberak da askotan ba, bueno, ezagutzen garele edozen gauza e, gertatzen denean edo edo gauza behar dugunean, herri e, baten moduan bizi garela, hau da, ba bueno, osea denek e, laguntzen garela edo zer gauza aurrera ateratzeko edo erabakiak e, ikusteko zer egin bar, m, genuke E. Riverane edo zer gustatuko litzai guke. Orduan ba bueno, 2000 urtean etortzen naiz eta bat batean ba bueno ikusten dugu gutxi gorabera 2002an, 2003an, e, balako proiektu bat dagoela, e, ia zer izango den edo zer egingo den penintzula honetan zahajadik e, presentatzen du proiektu hau, e, Bilboko udaletzeri, eta, bueno, e, asko edo gehienengoak, ba, bueno, e, gauza batzuekin adostasunean gaude eta beste batzuekin, ba, bueno, ez gau da ados. Orduan, e, bueno, hausotarrek e, azten gara mugitzen, gure asoziazioaren bitartez, Beno, erabakitzen da, e, bueno, bizitza gehienak botatzea. Ba, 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 bueno, ozea, gu, hemen gojendia edo hemen bizigarenok, ba, ez dugu nahi, ozea, hemen jarraitu nahi dugu, Orduan, ba, bueno, e, negoziazioak daude, e, bai udaletzekin eta bai beste instituzioekin, eta azkenean ez dira, ba, botatzen etxe bizitza gehienengoak, eta, bueno, berrizten dira, e, zurbizaren laguntzarekin, e, eusko laguntzarekin, eta barrekoak. Gaur egun zer gertatzen dabe, bueno, e, badakigu orain egun batzuk zajajadidil dela, orduan, meanwhile, horretan bizi gara, e, nese e, mientras tanto, ez? E, orre, prozesu horretan ez dakigula e, zer zegoen, zer dagoen edo zer egongo den. Ez gaude bakarrik hau ez? Osa, azken finan, ba, bueno, alako toki bat, e, bizik garen eta ez bakarri bizik garen edo lo egiten ditu dugun pertsoneek egiten dugu, ez? Hau da, hemen enpresa asko daude edo gon dira, pisu handi izan duten enpresak, Deusto, asken finan hemen hasi zen, ez? Deustuko riberan. Gaur egun hautzen dugun Deusto, bueno, hor landak segunden, ez? Eta bueno, hemen hasi ziren fabrikagilenak e, montatzen. E, azken finean e, karga eta deskarga tokiak e, eta bueno, materialak eta e, errekatik edo ibaiatik ekartzen zi. Vale, hemen bizi garenok e, oso guztara gaude, jende gutxi garelako, e, lauran bat, lauren bat pertsona, e, umeekin. Danak ezagutzen gara, askotan esan arren, e, hau da, e, komunekabideetan, ez dela auzo oso, oso segurua, ba, bueno, hemen imigrazio asko dagoelako, pabiloetan atzerriko jende asko sartu delako, e, pabiloi asko utzi diralako bertan bera, e, bai edo botatzeko edo bai edo, bueno, beste bizitza berri bat emateko, M Baina bai, oza, nik beti esan dut, hau oso segurua dela, ni oso sigur e, ibiltzen naize inguru guztietatik. Da, bueno, zagutzen ba, gaituzte gaur egun da askotan e, Zaperi esker edo Azeri arteari esker edo eta um, Open Year kolektibuari esker. Hau da, hemen gertatzen ari diran eh akzio esberdinei esker. Proiektu asko hasi dira lantzen bai dira bai gutxi gora bera e, sortzi bat urte sormen aldetik gauza asko gertatzen ari dirala. Behar bada e, Bilboko auzorik eta e, akzio edo ekitalde, ekitali edo ekimen gehiago dituen auzoa, momentu honetan e, zorroz aurre e, deustuko herribera da. Baina, oraindik kostatzen zaigu gure iritarrei heltzea. Jende askoz gehiago erakarri beharko genuke, ezagutzeko eta mm, moduran batean toki hau edo auzo hau ez bakarrik ezagutarazteko, bai beste bizitza bat emateko edo hobeagotzeko. Eta nola ikusten dut adibidez hogei urte barru irla edo penitzula hau? Espero dut irla izatea, ez? Gustatuko litzaidake Bilboko sormen irla izatea. E, gaur egun, e, esan bezala, hemen lantzen diran e, sormen proiektuak e, jarraitzea lantzen, ez berdinak, e, berriak be, ez? E, berrizten egon bar garelako denbora guztian. Hau da, gustatuko litzaidake e, laborategi moduko bat izatea e, deustuko ribera zorro zaurre ingurunea. Eta gustu, gustatuko litzaidake, hemen dauden pabilloi asko, ez botatzea. Eta e, sormena lantzen dituzten e, pertsonentzako toki e, ezberdinak e, izatea, beraien ba, bueno, lanak esan bezala bertan e, lantzeko proiektu horiek. Baina bai, e, hori behar bada da zerbait e, benetan gustatuko litzaidakeela, ez? Eta hori guztia lantzeko logikoki beharko genituzke bai gure instituzioak, bai gure unibertsitateak, e, bai e, ausotarrak, bai e, hemen dauden enpresa pribatuak, hau da, denen artean, ez? E, kosortzea edo kokreatzea, ez? E, gertatu behar diran gauzak e, kasu honetan, ba, bueno, gauden hauzoa. E,